Exterior, Raquel, Koldo, Ama Virginia, Iker, Exterior. Ilagoak ongitorriak izan zaitezte, zuen bigarren kontseilura jarraian gaine. Eta lehendabizik gauza, hori piura. Hori piura. Ematen duzute ez dakit, Ama Virginia edo... Koldo? Bai. Aita santua kasontan. Izango litzake bai, San Jose eta ura, ez dakit, semia. Zer? Horrela zaildu barra duzu zuek? Hotza handia egiten du hemen. No, baina gorputza zaildu mordan pixka bat. Ja, binen dara mazki gu lau egun ezer ez jangabe, osea, ez dakagu berorik. Orduan, karo, lau egun ezer jangabe. Gaua hemen pasatu barra. Joan naiz Arat eta bakarrik ikusi dut lanian Manu Maritxalar. Eta gainontze guztiek antxe. Paretan kontra antxe, ezer egin gabe. Bueno, kapitainaren bete beharra da eta nik zaindu behar ditut, ez? Ba, eta iniziatiba? Batzuetan berak ere nire akatsak ordaindu behar izan dituzte eta... Bueno, bestela ere egingo nuke, baina oraindik eta behartuagoa aurkitzen dut nire burua. Bai, baina, bakarrik, Iker, bakarrik zu egiten. Laguntza pixka bat edo, muitu behintzat, denbora uste antxe. Horrela, hormatuko zareten eta mantak erabili, baina movimentu pixka bat. Beharko dugu gabian. Lehen ondo mugitu dira. Bueno, gero probatazta gero hitz egin digo, baina gitarren hemen, geldirik egon da, ez dut ez ere ingo, orduan behar da movimentu pixka bat. Zeo zer egin behar duzue? Ze, Koldo edo, Raquel edo... Bueno, hasieran berak esan digu oste batzuk jasotzeko eta jasotzen ditu eta nienez enteratu bera joan dela ere. Behitu eta manu, eta ordu pentsatu joan dela zutako zerbait jabioen, nienez enteratu joan denen. Ze, kanpotik ikusita batzuk esango dute, hau ez etorri dira, porretan edo... Behar da, iniziatea pixka bat, bai hemen, bai probetan, leku guztietan, zer bestela geldirik. Uste dut frogetan ez duzuela kejarik izango, Bueno, gero probetaz ere, ze gauza bada muitzea, baina gero behar den bezala muitzea, hori beste kontu bada. Bai. Baina, probak dira gauza bat, eta gero beste bat, probaz aparte. Edurre, zeu zer marko duzue? Bale. Bale, baina bale zer? Nik uste lehiatzen da egiala, ez? Gaur esatu bateko, sorte kontu edo... Ni eskalai buruz askoik ez naiz oso aditua. Rakelek eta hori esplikatu di, ze bakoitza nik uste ondo antolatu gehala, gure artean, bakoitza gendu gure funtzioa eta hori. Eskaleren definizioakin ni nirearekin jarraitzen dut, osea, eskalera da... Eutxi horrei. Hombre, noski, osea, ez? Nire definitzie eskalera zer da, osea, guri ez diguzue. Eskalak ditu... Guri ez diguzue asaldu. Ez que, aizete beti aitzake bilatzen. Batzo, tapuinak eta ez duen entzuten. Gaur eskalaren definizioa, gero sokaztak izer, beti aitzakia. Ez. Beti aitzakia. Ez, nik ez dut uste aitzakia. Eta bilatu barrena da konponbidea. Bueno. Konponbidea, ez aitzakia, ez kexu. Baiztik eta, bueno, ja, hainbeste aldiz, aia galtzen, bueno, agian zeo zer egiten dugu gaizki. Bigarren bider. Oin dino asko falta. Irutik bi. Bueno. Zeren zaintzaude, zemar 5-6 behar dituzu galdu pixkat espabilatzeko eta ikusteko, agian aien ez zer gaizkiten, agian, agian ez datena kanpoko errua. Ez que nik ez dut uste gaizki egin dugunik. Gauza da, emaitza. Emaitza, no? Eta hemen garrantzitsuena zer da? Irabaztea. Emaitza. Bale, emaitza, bueno. Baina, jode, saiatu zeo zer egiten. Zer? Zeo zer, nire nintzeke geldirik egongo. Eta gaizki baldin manago, kondizio espadi onak, furgonela ez dakiz zer, Guk ez dugu esan goxe ba naiz. Baina guk ez dugu esan gaizki gauzenik, Ez? Ez uzango ondo gaudenik, no me fastidies. Baina gaizki gauzenik Hemen utziko gaituzte betiko. Furgonetan ongi geunden, kanpan kristonotza. Zertarako ate behar dut kanpora indarra galdu gero proba bat ditiko. Ni dauketen indar gutxi hori nahi dut mantendu nola, bero honez, ez dauketeana zertako inbar duzue, momentu hortan. No, barre egin, baina azkenien pasatu die 5 egun, Luka igual ez da inbesteko barre egingo. Daramazki lagun ezer jan gabe. No, bere ere beti zabiltza txantxetan. alegindu beharko da, ezta? Bueno, ez que hori hain nahi. Baina azken finean berak ere ikusten badu ezin duela. Eta beira nola den gauza, esango dizuet, goinik sua intzun. Ta? Goinik sua intzun. Txapeldun. Bueno, honek dena hartzen du txantxetan. Ez, nik ez dut txantxetan hartu. Zorionak. Ez dauku jan nahik eta. Bueno, eta ematen duen postasuna, egin sua, saiatu, ura berotu. A ber, esan baina horrek suposatzen zuen 2 ordu ateratzea, materia biatzea kristonotzakin,
Matea bietze, igual ez lortzeko eta gero proba bat Baina, ze jarrera da hori? Ze jarrera da hori? A ber, zu gaur ikusien Ez, bi orduko ez non dakit zer. nebilen ni. Baina proba baten esperoan ginen eta proba batera joteko esperoan, zu hori biztu eta ja joan behar du, zein mantendu behar du zu hori. Gero hori gero pizten da berriz Hori da, beti aitzakia, aurrian, beti aitzakia. Ez, nire preferentzia da probarako ongi joitea. Ni badakit, badiman hau 2 ordu kanpoan otzonekin, probarako ez nahola berdin. Hori, nire preferentzia da proba ongi joitea, nola? Berotasune mantendu, nire kasun partikularki, nire kasun, beste bat kasun ez, nire kasun bai. Eta hori izten da proba eta kale. Eta nire helburu zer da, proba aldena bedena aitea. Kriston froga egin du berak, No, emaitza. Beste guztion inguruan Baina agian atzo zaratzen jarri adibidez. daiteke. Berak gaur egin duena, osea, txapela kentzeko eta bere herriko eta bere ikastolako aur guztiak ikaragarri harro sentitzeko modukoa. Gauza bada alegin eitia eta gero Ez alegina ez, emaitza. egin eta lortu. Azken emaitza beste gauza da. Baina erakutsi duena txapela kentzeko modukoa da. Eta hori inork ezin dio. Bitan erori da, azkenean lortu du, bueno. Bitan erori da, eta bitan altxa, eta hirugarrenean Hori da igo. jarrera, hori bai. Hori ere txalotu beharko duzu, ez noizean behin. Ez da dana egurra izango. Baina dena da emaitza. Hemen garrantzitsuena da emaitza. Dudik gabe, Emaitza da eta garrantzitsuena. berea bete du. Bueno, alegin du da, eta Ez, berandu gora bilen egingo da. Bai. Etxi gabe. Berandu, ze beste hartu dute ja kriston diferentzia. Bai, baina igo da. Vale. Etxi gabe. Gero aparte, da jarrera eta probetan gertatzen diren gauzak, eta zuk ikerreke, zeu zer esan duzu horren inguruan? Kapitainen arteko historia hori, Bi taldeen arteko gauz bat da lehiakide izatea, leialtasuna izatea, eta gero beste gauz bat da haserrea sortzea bi taldeen artean. zure kalterako baldin bada, sartu, saiatu konpontzen. Bueno, ni azken batean igual ni beste taldeekin ja pixkanaka hain hau konpontzen. Osea, behaiek azken batean, nik bi gauz izan ditut, hitz egin dut behaiekin, azken batean nahiago ditut aurpegi hitz egin gauzak eta listo. Eta horren inguruan Manu, Zer? bi Mikel eta zu bion artean hor dagozuten Nik beti gauza bera diot. Bera, ni provokatzen baldin banau, ni gutxi esten baldin banau, nire inguruan egurra ematen besterik ez badu ni defendatu egiten naiz. Besterik ez, baina ni ena izazten berarekin sartzen. Eta errespetatzen alegintzen naiz, bai bera eta bai bere taldea ere. Bai hemen eta bai hemendik kanpo. Bere jarrera hori baldin bada, berak ikusiko du. Baina uste dut errespeto falta gaur momentu batean bai. Ja, eske gainera bere lehiakideen atzean iskutatu da esan ez nire lehiakideak naute usten esaten gauzak nola egiten ditugun. Baina bai paperak usten firmatzen tanpas baten papera usten gure izenakin eta gurekin farre egiten. Ez dakit, jarrera horiek nik uste dut, kapitan batek egiten baldin baditu behintzat aurpegia eman behar duela. Nik enieke utziko, holako zerbait egiten. Bueno, baina, bera saiatuko da zu tentatzen, eta zu joko horretan erabiltzen bazia, izango da... nik egiten dudan gauza bakarra erantzutea da. Eurra eman, jarrera, eman buelta txipai, azkenean dinamika txar batean sartzen denean, zeo zer egin behar da, buelta emateko. Julian, bi dira. Bi dira, bai. Badakit jarraian direla, baina bi dira. Irutik bi. Irutik bi. Diot, hobe da orain abiso ematia, eta ez laugarren edo bosgarren, eskora da. Bale, eskerrik asko. Eske, batzuetan uste duzu, bete nabilela hemen zirikatzen. Eta ibiltze zara? Bai, baina lagundu nahiane bai. Beste gabe. Konseilua, zueteko bat jungo da gaur etxera, noski, eta erabaki hori zuei dagokizue. Orduan, ezin da nominatu Manu Maritxolar, kapitaina delako. Eske lehen galdien ez nun esan, eta uste nolako bai hendik ala pentsatzen zula, baina, izarrek jazu zer botazun, eta, bazpa ere, argitu. Kapitaina Zer ezin botazun da. bai Izarrek? Nahi zu nominatu. Bale. Hori da, besterik gabe. Orduan, Manu, hortikan libre, kanpo dago. Eta ni nire burua nominatu Baina gero ditzaket? beste pertsona bat ere ezin duzu nominatu. Eta da, Iker Galartzak idatzi duna. Bera dauka podere bat, famatuak badauka podere bat, galtzen badimo proba nuski, eta orduan berak emango dio immunitatea norbaiti. Tipo mundiala, ze Bai, potroak bota ditun, ze gogoa... Benetan, joe. Bai, esan diozu gainera, Chapo. oso ondo, esan diozu. Ura eraman beharko zenute, Kapitan Patagonia. Uras, bueno, Enuke aurkari izan nahi. vale, oso ondo. Bueno, hemen norbait libratuko da. Zueteko bat, libratuko da. Eta berak oso garbi zekoen gaina. Bota du, nor nominatuko zuen kanporatzeko ere, hori ere bota du. Eta balio izango du? Ez, horrek ez du balio, baina, besterik jakiteko. Eta azkenian, bat emango dio beste aukera.
Iker Galartzari esker, Konseillo Lasaia eta gurekin bertze proba bat ointzat iteko aukera izango duna, izango da Luka. Ados? Orduan, Iker Galartzari esker, Luka, salbo zaude, lasai zaude, gurekin bertzazte bat, eta lasai herria. Eta orain bai, orain ja arriskua. Venga, Iker, zurekin hasiko naiz. Idurra nominatzen dut. Lehengoan esan nuen fizikoki segun maila nominatuko nuela, baina ez zitzaidan bat ere atzo esan zuena gustatu, ez genuelako guen artean ezer hitz egin eta gerozte honen ezkero berditxu jarraituko dut. Muitzeko gogorik ez, baina muitxu, idorre. Venga, bixi. Taldekideak ezagutzen ditu alako eta bere doaiak eta ezagutzen ditu alako, ez? Orduan tristea da, baina nominatu beharra dago. Momentura arte taldean oso ondo komplementatu garelako. Nire botoa arginentzat da. Arrazoie, proba ez iteko aukera izan du, orduan nik hitzein dutenagatik beregatik aportatu dezake, baina ikusita taldeen dauden aportazioak, ez dakit, ikusten dut paretsu, orduan gehien bat gaur dexente kexatu da, ordu gutxi izan da, gozea, benga urduritasuna guk lagun damazkibian gabe eta bere ikusi dut bere aiak kexatita da, orduan oso neska maja da, baina norbait botatekotan bere erabaki dut. Jabotoako lontzat izango da. Orduen erkidatuko naz eukidaz harreman gitzien pertsona izan dalako. Kapaz sentitzen ez da bertzein hor nominatzeko eta horregatik. Bertzieri hartu dut kiston kariñoa eta horregatik ematen dut dela jogota. Aitzongi, Luka. Eta, zuen erabakia hartuta dago, banikoa botuen bila eta ero zurekin itzengo dut. Ados? Baina arte. Hementsa dago zuen erabakia, baina irakurri eta dena argituko da. Nire da biziko, Manu,
jarritxutik, eta nor eta zagaitik. Taldeak gaur ere eman duen maila ikusita, ezin dut inor izendatu kanpora joateko. Agian mesede bat egingo nieke gaurko egunean, baina denokin jarraitu nahi dut. Eta asko sentituta argi ezin dut gaurkoa ikusi ondoren beste inor izendatu. Badakit ez duzula merezi, bai badakit, baina berak ikusi ditut eta ezin ditut izendatu. Sentitzen dut. Bueno, pardon Argine, ja lehendabiziko botoa zuretzat, beraz, boto. Eta gainontzeko guztik, ja, zer dioten. Daitezen, boto hau, Argirentzat. Momentoz, izendapen eta bilak zuretzat. Beste bat, eta kasu honetan, persona berbera, Argine. Hiru boto. Laugarren ere hemen dago. Lau boto, lautik lau. Honetan aldatzen da, eta da Koldo izendatua. Lau Argine, Koldo bat. Argine, bosgarrena, garbi dago ez da. Ez. Eta Idurre. Koldo bat, Idurre bat, eta zuk lau, ez da? Bale, ba, orduan, Argine, zuzea izendatua. Jarri mentxo mesedez. Bueno, izendatua eta kaleratua. Kasu honetan, ez dizute bigarren aukera bat eman. Ez bigarrena, ez lehenengo izikoa, ez bigarrena. Ja, etorri da ger joan. Ze etorri, proban ere, bueno, parte hartzeko aukerarik ere ez duz izan, eta, bueno, erakusteko ez, zer itiko gai zaren. Eta, bueno, alde batetik handa, izan duzu aukera bat parte hartzeko, hori da, alde ona, eta txarra da, karo, sartzen zarela ordezko gisa, eta, bueno, taldea irabazi behar duzuela. Jonasaek indu, adibidez. Hore suplente sartu zen, baina erakutsi du, probetan eta ondo moldatzen dela. Eta tokatzen bazai asamblea bat, hor izango dituzte arazoak. Eta zuk kasu honetan, ez duzu aukera horrek izan, ezta? No, pentsatzen zenuen, espero zenuen... Bai. Zenuen inolako zalantzarik eta... Eta zezer komentatu aldizute, gatutu hor lehenago edo... Diskulpa modu hono, nahi zer dakit edo... Diskulpa ez, jo, euren onelako bada, bueno... Bakotxa azkenean taletik gehitu behar dau. Eta horren, berpinean bai daurie, eta horren artean jarremona daukio, bueno. Segatik bategatik apurtu da, igual beste bat etorreagatik azkenean hori txardo jaustea da nahi. Baina bi porrot jarraian, zuzara berrila, fresko zaude, baina ez duzu gozerik, indarraldetik ondo. Fisiko, bueno, gozea, bai, zeozer kesatzen zarela, baina baina energia baduzu, baina ez da ergit, inbartzen nuen. Dudarik gabe, seguru nago, asko zuela aportatzeko, baina ni behintzat. Uste dut erabaki zailak hartzeko, inoiz ez du dela koldartasunik izan, baina kaso honetan eta gaur bertan eman duten etekina ikusita, ezin dut beste bat izendatu. Ze benetan, bihotza aportuko litzaidake momentu honetan, hauetako baten bat izendatu behar banu. Bueno, Argine, esperientzia oso motza. Ordu batzu besterik ez, hemen egun bat gaztelon. Baina, bueno, bitxat izan duz aukera... Da minuto, ez que meteko nazen, da minuto edo. Bueno, egun bat minuto, baina, bueno, bederen gurekin izan duzara, eta, bueno, izan duzu aukera sartzeko, eta bazen hori kontra, ez? Amorrua moten dazte, baina, bueno. Pentsatzen du, bai ez, lehiakorra baldin mozea bintzat, bai, amorrua bai. Baina, bueno, lasai, ez da ez pasatzen, eta izango dituzu beste aukera batzuk, eta, bale?